Duela egun batzu pertsona migratuen pastoraltzak antolatutako Garizumako erretiroa ospatu zen. Elkarlanean bizitako jardunaldiak dira 200 pertsona bildu zituen. Ekitaldia elkartuta dagoen eliza anitz baten islada izan zen eta erretiroa Juan Pablo Aroztegi apaizak gidatu zuen. Anei arteko bazkari baten ondoren eukaristia batekin eman zitzaion amaiera egunari. Bertan bizitako guztia amankomunean jarriz. Joan den asteburuan Elitzbarrutiko katekistek erretiro ospatu zuten. Zatoz eta ikusi jardunaldia Cristobal Jimenez jesuitak gidatu zuen. Ostiralean egoera personala gainbegiratu zen otoitzerako oinarrietatik abiatuta. Larunbatean berriz, bakoitzaren zerbitzua nolakoa dena hausnartu zuten katekistek. Konbertsioaren kaperan ospatu zen eukaristia batekin eman zitzaion amaiera erretiroari. Iragan larunbatean osasun pastoraltza bere ohiko batzarra ospatu zuen. Jardunaldiaren izenburua zeinke eta osasun pastoraltzan izan zen eta referentziazko testu evangelikoa berriz onoko hau. Ostatu batera eraman eta zaindu egin zuten. Ondoren Álvaro Mosquerak gizatasun ostatuak izenburuko hitzaldi eman zuen. Ostean esperientzia maingurua amaitu orduko, aneitasun bazkari batekin amaitu zen batzarra.